jakin mina pizten duen podcasta. Zientzia oro. Konturatu altzara sukaldeko eta komuneko iturrietan marrazutako bi koloreak, urdina eta gorria, alderantziz daudela? Urdina eta gorria, bi kolore horiek marraztuta ditugu iturrian. Eta badakigu palankatxo alde urdinean dagoenean ur hotza isurtzen duela. Eta alderantziz, alde gorrian dagoenean ur beroa isurtzen du. Gure pertzepzioaren paradoxa batengatik alderantziz daude. Kaixo, zer moduz, ni Eider Olazar Aldoaien naiz. Eta ni Guillermo Roa Zubia, Willy. Eta elkarrekin egingo dugu Zientzia Oro podcasta, Eusko Jaurlaritzako Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza Sailaren Zientzia podcasta. Zientzia leku guztietan dagoelako. Etxeko iturrian ere badago, uraren temperaturan eta kanilaren beraren ingeniaritzan gutxienez. Eta beste xetasun txiki batean ere bada zientzia kolorean. Hain zuzen ere horretaz hitz egingo dugu gaur. Koloreak zientzian. Bitxia da, gure harremana koloreekin berezia da umetan. Ikastetxean, etxean marraztu egiten dugu. Irakasten digute semaforoetan berdeak pasatzeko baimena adierazten duela eta gorria aldiz debekoa dela. Naiz eta gero helduok ez dugun hori errespetatzen eta lanak ematen dizkigu ikasteak gizartean ara guztiak ez direla modu berdinean betetzen, baina jarrai dezagun. Umetan irakasten digute taldeko kiroletan ekipo bakoitza kolore bati lotuta dagoela. Eta gero pixkanaka ikasiko dugu ideologiak eta alderdi politikoek ere koloreak erabiltzen dituztela haien ikur moduan. Alegia, helduen munduan ere koloreak garrantzi handia du. Eta zientzian, zer gertatzen da zientzian? Bai umeek eta bai helduek zientziaren kolorea jasotzen dute. Indarrarekin gainera, osasunari lotuta, kolore txarra duzu, esaten da. Edo janariaren munduan, melokotoi hau oraindik berde dago. Edo meteorologian noski, gaur eguraldi ona dugu urdin-urdina. Hori da, baina itzul gaitezen margotzearen kontura, zerbait galdetu nahiko nizuke, Willy. Ze kolore lortuko duzu, kolore urdina eta horian hasten badituzu? Berdea, noski. Eta gorria eta horian hastuta? Laranja. Gorria eta urdina? Morea. Erraza, baina adibidez, morea eta horia, bi horiek nahasten baditut? Bai, badakit hori, begiratu dut. Marroi zikin bat lortzen dugu, edo grisa, edo horrelako zerbait, arrea, edo, beltza izatera ez da iristen. Baina gogoratzen dut irakasleek esaten zidaten beltzan lortuko nuela, eta ez zen egia. Bai, praktikan koloreak nahastearena zikinkeri xamarra ere bazen, ustez beltza lortu behartzen, baina interesgarriena da margoak nahastu ahala kolore ilunago bat lortzen dela. Baina aldiz, kolore ezberdineko argiak nahasten baditugu, horixe hitzak esaten du, kolore argiagoa lortzen da, eta argi guztien nahastea argi zuria da, ezberdina da argiarekin. Eta ze koloreko argiak nahastu behar dira orduan? Berez kolore guztiak, baina benetan 3 oinarrizko kolore nahastuta nahikoa da. Eta hori ere bitxia da, oinarrizko 3 koloreak margoetan eta argian ezberdinak dira. Margoen oinarrizko koloreak gorria, horia eta urdina dira. Ustez, horiek kombinatuta beste kolore guztiak sor ditzakezu. Gorria, horia eta urdina. Argian hastean aldiz, oinarrizko koloreak gorria, berdea eta urdina dira. Red, green and blue. RGB, hain zuzen. Horixe bera, ordenagailuko grafikoetan, pantailan, argian hasten dugulako. Eta beraz, irudiekin lan egiten dutenek RGB ospetsuaren kodea erabili behar dute. Azkenean, kolore horiek begien erretinan ditugun zelula fotorrezeptoreekin zer ikusia dute. Baina hori beste kontua da, beste baterako, uzteko modukoa. Ez dizuet kontatu zergatik dauden alderantziz etxeko iturriko koloreen kodeak. Badakizue urdina hotza da eta gorria beroa.
Baina galdetu dakitenei eta muturra okertuko dute, behintzat zientzialarien ikuspuntu batetik. Hartu burdina puska bat, burdinaren kolorekoa da noski. Bai, baina berotu ezazu, forgariek egiten duten bezala, eta burdina gorritu egingo da, eta goritu egiten dela esaten dugu. Eta hori da gorri jartzen delako. Eta gehiago berotuz gero zer, bazuritu egiten da, alegia kolore gehiagoko argia igortzen hasten da. Eta forjak ez du berotzea ahalmen nahikoa, bestela burdina urdindu egingo litzateke. Alegia, beroketa horretan temperatura baxuenean gorria da eta altuenean urdina. Eta horixe bera gertatzen zaie izarrei. Astronomek diote izarren kolorea ikusita badakitela zer temperaturan dagoen haien gainazala. Izar hotzenak gorriak dira, izar beroenak berriz urdinak. Hain justu, gure etxeko iturrietan marraztuta dauden koloren kontrakoa. Ez alda paradoxa polita. Eta orain, heldu diezaiogun gure minutu eroari. Bai, zain nengoen. Ikusten zintudan. 60 segundotan koloren gaia hartu eta ideia zoro bat edo burutazio bat bota behar duzu, Willy. Fantasia puntu batekin, joan daiteke, nahi izan ez gero, zuk ikusi. Prest? Bai, noski. Badoa. 3, 2, 1, aurrera. Argia ikusten dugu koloreko izpiak, gorrietatik moreetaraino eta noski kombinazio ere bai. Baina zer ikusiko genuke bi mutur horietatik harago ere ikusiko bagenu. Alegia, infragorria eta ultramorea. Ba, infragorria ikusiko bagenu, argia ikusiko genuke ateratzen telebistako agintetik, mandotik, zapin egitean. Baina hori baino interesgarriagoa oraindik. Beroa ikusiko genuke, iluntasunean ikusteko kamera batek bezala. Temperaturak berak igortzen duelako infragorria. Objektu bat zenbat eta beroago egon, orduan eta argi infragorri gehiago igortzen du. Zure lengusuak kalentura ote duen, begibistaz ikusiko zenuke. Edo haragi gisatua erretzen ari ote zaizun. Eta ultramorea zer? Ba, ultramorea ikusten baduzu, gozatu loreekin. Kolore normalekin politak dira. Ba, ultramoreekin fantasia bat. Petaloetan intsektuen lurreratze pistak ikusiko zenituzke eta sonborroak erakartzeko trikimailu kromatiko guztiak. Beste mundu bat. Minutu zoragarria. Eskerrik asko. Bada garaia begiari berari begiratzeko. Lehen, argiaren oinarrizko kolorez aritu gara, gorriaz, berdeaz eta urdinaz, eta beraz RGB sistemaz, eta esan dugu erretinan ditugun zelula fotorrezeptoreekin zer ikusia duela horre guztiak. Badakizu, Willy, zein den kolore beltzaren kodea? Bai, hori bai. 0, 0, 0 da. 0 gorrian, 0 berdean eta 0 urdinean. Beti 0. Iluntasuna, beltza. Hori da, eta zuria? Ba, kontrakoa. Hiruretan maksimoa, balio maksimoa. Normalean 255 zenbakia da maksimoa guk erabiltzen dugun ohiko sisteman, eta beraz, 255, 255 eta 255. Ederki, eta galdetuko banizu granatea? Bueno, horra rapatu nauzu, Baina ideia bat egin dezaket. Granatea, nolabait gorri ilun bada, gutxi bera. Eta beraz, R, G eta B horietan zenbakirik handiena gorriaren ekarpenean izango du, pentsatzen dut. Eta beste biak ez dira oso zenbakiak handiak izango, hain zuzen ere iluna delako. Ondo zoaz, trampa txiki bat egin dizut, ez baitago granate bakarra eta beraz ez dago kode bakarra kolore horretarako, baina bai hori da, gorriaren kodea altu xamarra eta beste biak nahiko zenbaki txikiak aukeratuta granate itxurako kolore bat lortuko duzu. Orain, ahaztu pixka batean zenbakiak eta badoa beste galdera. Zergatik gorria, berdea eta urdina dira oinarrizko koloreak? Galdera ona. Begiak ez aldo ditu ikusten, ez dakit naturan egin dagoen kolore horia adibidez, ez? Argi gorria eta berdean ahaztuta horia lortzen da, kurioso da, baina berezko argi horia ez aldo ikusten hori. Ba, erantzuna noski baiezkoa da, kontua da urdina ikusten dugunean, ez dela bakarrik urdina ikusten dugun hori. Baizik eta urdinatik gertu dauden izpiak ere ikusten ditugula, fisikari dioten espektroan inguruan daudenak, ez? Eta berdin gorria eta berdearekin. Ba, 3 horietan espektroan berdea dago 3 erdian.
Eta horregatik berdea ikusteko proteinek urdin pixkat ikusten dute eta gorri pixkat ere ikusten dute. Ikusteko gaitasuna dute behintzat. Azkenean horiek harrapatzen dituzte kolore gehien. Eta beraz, gorria edo urdina harrapatzeko baino, berdea harrapatzeko proteinak gehiago dira. Eta horregatik, argazki kameren mekanismoak ere berdea harrapatzeko sentsore gehiago ditu gorria eta urdina harrapatzekoak baino. Hoxe, argazki baten pixel bakoitza harrapatzeko 4 sentsore erabiltzen dira. 2 berde, gorri bat eta urdin bat. Hori da, Bayerren mosaikoa deitzen zaio horri. Hori da, eta mugikor gehienek ere badute sentsore mota hori. Badakizu ohiko kamerak begi baten imitazioa dira. Izenak, orain izenekin jolastea proposatzen dizut. Eta jolas baten forma du baino berez, badu zientzia pila bat atzetik. Ea bazen? Begira, itxuraz kolorearen munduarekin zerikusia duten izenak botako izkizut, eta zuk asmatu behar duzu, ea benetan koloreekin duten zerikusirik ala ez bota dituan izen horiek, bale? Hau da lehena. Kromo, elementua. Nik esango nuke grekerak pista handi bat ematen duela hemen, grekarako kolorea hitza delako, beraz baiezkoa esango nuke egun. Bitxia da, baina bai, azkenean kromo metal baten izena da, elementu baten izena, taula periodikoan dauka, CR, kromo, eta izen hori dauka hain zuzen ere sortzen dituen konposatu guztiek daukatelako kolorea. Ez da txuria gelditzen inoiz, ez da gardena likidoa denean, ez beti kolorea du, eta horregatik deitu zioten kromoa. Beraz, asmatu duzu. Ea, bigarrena, flavonoidea. Sustantzia preziatua dela esango nuke, kolorea duen ala ez, baiezko esango dugu. Hemen tranpa txiki bat dago, berez flavonoideak, hori sustantziak dira, landaretan edo frutatan, edo hainbat jakietan eta agertzen diren, horiek ez dira kolore batekoak, baina flavo hori, hasiera hori, flavusetik dator latinez horia esan nahi duen. Eta horrek esan nahi du, hasieran topatu zituzten lehenengo flavonoideak, izen hori jarri zioten horiak izango zirelako. Pentsatzen dut. Beraz, ez berez, baina bai. Ez dakit, trampa txiki bat egin dizut. Jatorrian bai, izan liteke, eta orokortasunean ez hainbeste. Hori da. Aurrengoa, konplexua da, Kromodinamika kuantikoa. Azalpena zuretzako utziko dut, Willy, kromo hitza edukita esango nuke, baietz? Orain zure azalpena behar. Tira, kaso honetan ezezko borobila da. Kromodinamika kuantikoa, zientziaren adar bat da, kuantikaren adar bat. Eta da lotuta oinarrizko indar bati. Naturan daude lau oinarrizko indarrak, bata da gravitatea, bestea da elektromagnetismoa, horiek ezagunak egiten zaizkigu, baina daude beste bi oso garrantzitsuak, baina oizena handia ez daukatenak, eta da indar nuklear bortitza eta indar nuklear ahula. Justo kromodinamika kuantikoa da indar nuklear bortitzaren ikerketa, edo arloa, edo esparrua, nola baitez. Hor kontua da, zergatik izen hori? Fisikariek behar bada ez diralako oso originalak, eta, pentsatu zuten propietate berri bat aurkitu dugu partikuletan. Kolore deituko diogu, baina zeukan kolorekin zer ikusirik, ez zuten ikusten partikula koloretakoak, baizik eta, kolorea deituko diogu ni, eta beste batean, bide batez, zaporea deitu zioten. Beraz, azalpena ez daka kolorekin benetan loturarik, baina hor gelditu da, kromodinamika kuantikoa. Eta hortxe azalpena. Hurrengoa, espektrometro, edo kolorimetro. Argia neurtzeko, izan daiteke baiezko esango nuke, honek badu kolorea. Baiezko borobila kaso honetan, eta da kolorean neurtzeko aparatu bat, nolabait, espektrometroa edo kolorimetroa. Hurrengoa, isa izpien fluoreszentzia. Isa izpiak ere tartean egon da, baiezko esango nuke, ezin ez ezkorik esan.
Bueno, isa espia berez ez dira ikusten, baina gero bihurtzen ditugu argazki edo erradiografia, ez? Baina fluoreszentziarekin nahastuta lortzen da, hori, isa espi horiek nolabaiteko komatxoen artean koloreak emateko, ez? Erabiltzen dira batez ere metalak identifikatzeko muestra batzuetan, edo kuadro bat hartzen baldin baduzu, hor dauden metalak, burdina edo kobaltoa edo ez dakiz zer, kolore horietan dauden atomoak metalezkoak diren edo ez, jakiteko, eta zein diren jakiteko. Beraz, bai, badu kolorekin zer ikusi handia. Urrengoa kolore karga. Ezin ez askorik esan hemen, baina... baina horixe, baina aurpegia ikusi didazu eta noski arrazoi duzu. Kromodinamika kuantikoa lehen aipatu dugun horrekin lotuta dago, eta da partikula bakoitzak duen kolorea baina komatxoen artean. Partikula urdina dan edo gorria dan, baina horrekin ez du esan nahi kolorea duenik, baizik eta, ezaugarri kuantiko berezi horri jarri dioten izen faltsua, izen tramposoa, nolabait. Tira, eta azkeneko bat proposatu behar dizut. Karotenoidea. Laranja torkin niri burura, eta begietara. Bai, beraz, kolore, oso koloretsua da hitz hau. Baita ere dira sustantziak, baina zuk esan duzuna, naranja, gorria, horia, pixkat, horia baino gehiago gorria, eta orain udazkenean gaudela erortzen diren ostoetan dago, ez? Eta jatorria, horixe, pixkat pentsatu ezkero, karotenoide, karrotetik dator, azenariotik. Beraz, horixe kasu batzuetan nola erabiltzen dituzten koloreak zientzialariek, naiz eta koloreekin zer ikusi ez izan. Egia da, baina ez da zientzian bakarrik, nahiko orokorra da. Zema kolore izen erabiltzen ditugun egunerokoan, beste kontzeptu batzuei buruz hitz egiteko ere, hausnarketa polita da. Hemen bukatu da jolasa. Pingelap uharte bada Mikronesian, Ozeano Pazifikoan. Atoloi bat, eraztun itxurako koralezko uharte bat. Eta bertan izan zen istorio oso bitxi bat. Han bizi da kolorerik ikusten ez duen jendearen komunitate handi bat. Ipuinaren ordua dirudi. Historioaren zati bat genetikoa da, oso noizean behin horixe gertatzen delako. Mutazio bat izaten da pertsona batzuengan, koloreak ikusteko ahalmena suntsitzen duena. Akromatopsia deitzen zaio, baina oso jende gutxik izaten du mutazio hori, oso arraroa da. Eta zer ikusi du horrek Pingelap atoloiarekin? Han gertatu zen ez usteko genetiko hori, bertako gizon batek ez zituen koloreak ikusten, bertako agintaria zen, hain zuzen. Horraino, anekdota bat, besterik ez, baina orduan bigarren ez ustekoat izan zen, kasualitate bat. Beste kasualitate genetiko bat? Ez, kasu honetan fenomeno meteorologiko bat izan zen, tifoi bat. Atlantikoan urakana deituko genioke, baina gauza bera da. Eta tifoi hori bereziki bortitza izan zen, Lienkieki tifoia deitu zioten, 18. mendean, 1765ean, eta kasualitatea dela esaten dut oso bortitza izan zelako. Lienkieki, wow! Hori da, ez da erresa esaten, baina horrela izan zen, eta Pingelapeko biztanlegoaren 180 hil zuen, pentsa, 20 pertsonek bakarrik iraun zuten bizirik, haien artean asmatu zen. Ez esan. Agintari hura. Nola ez, agintariak aurretik hemen ere, 20 pertsonen talde horretan, bera zegoen, esan bezala, eta talde horiek seme-alabak izan zituzten, agintari 3 emazte izan zituen, eta haiekin izan zituen seme-alaba asko, eta haiek ere umeak izan zituzten. Belaunaldi gutxi batzuk geroago, Pingelapeko populazioa berreskuratu zenean, haien portzentaje handi bat agintariaren ondorengoak ziren eta mutazio hori bera zuten. Azkenean, atoloian bizi zirenen proportzio oso handi batek akromatopsia zuen.
ez zuten kolorerik ikusten. Eta ondorioz bertako gizarteak utzi zion koloreen ikonoak erabiltzeari, eta nolabait kolorerik gabeko beste kultura bat sortu zuten. Hori harrigarria da, Bai, eta pentsa duela 10 urte, zientzialariek topatu zuten arazo genetikoa non zegoen, 8. kromosomako mutazio jakin bat zen, eta gure ikuspuntu zientifikotik esan da mutazioa konpondu daiteke. Noski guk gaixotasun moduan hartzen dugu koloreen ikusezintasun hori, baina haiek diote ezetz, haien kulturaren parte dela, ez dela gaixotasun bat. Ulertzekoa da ikuspuntu hori, 18. mendetik horrela bizi izan badira, baizu. Hori da. Egia esan historiaren bukaera da gene hori errezisiboa dela eta bertakoak beste batzuekin ahaztu ahala desagertzeko joera izango duela eta ez dakit kolorerik gabeko kulturari eutsiko dioten ala, ez? Ze polita, bitxia benetan historioa. Agur esateko garaia iritsi da. Koloreen munduan sartu gara zientziaren ikuspuntutik, baina egia da oso mundu zabala dela, eta ezinezkoa zaigula guztia hitz egitea. Nik uste dut aurrerago ere berrartu genezakela koloreen gaia, kontu gehiago kontatzeko. Bai, egia esan ideia asko geratu dira kanpoan, ez? Adibidez, biologiaz nahiko gutxi hitz egin dugu. Animalietan kolorea eta pozoiaren arteko lotura, edo erakartze edo usatze teknikak erabiltzen dituzten bizidunak, koloren bitartez esan nahi dut, edo auskalo, ez? Edo landaren trikimailuak intsektuak erakartzeko, eta edo beste mila kontu daude, horrelakoak. Agian kolorea eta biologia hartuta, elkarrekin, atal oso bat bete dezakegu horrekin. Eta begira, hain zuzen adibide bat ekarri dizut, baina ez nik kontatuta, baizik eta aditu batek kontatuta. Ane Bordagaraik, Euskal Herriko Unibertsitatekoa eta kimika analitikoko ikertzailea Donostian, ostoi buruz hitz egin dit eta oso adibide polita da. Koloreak eta ostoak orain udazkenean. Ostoak itxuraz dira berdeak. Guk berde ikusten ditugu urtean zehar, baina horrek ez du nahi esan berdeak bakarrik direnik. Egia esan, ideia interesgarria. Ostoak ez direla berdeak bakarrik? Ez dutela kolore hori bakarrik? Guk urte osoan zehar berdeak ikusten ditugu, baina udazkeneko argi ordu kopurua gutxitzen denean, pigmentu berde hori, klorofilak diela, gutxitzen juten da. Eta orduan, lehendik ere, zeuden beste kolore batzutako pigmentuak, xantofiloak, karotenoak, agertzen juten dira. Eta klorofilara bueltatuta, hori interesgarria da. Badago hor molekula bat, gure gorputzean adibidez erabiltzen duguna hainbat gauzatarako, adibidez oxigenoa garraiatzeko, hemoglobinan eta abar, molekula bera da, baina ostoetan metal bat aldatuta, gure burdinaren partez beste metal bat jarrita, beste funtzio bat betetzen du. Eta metal aldatuta kolorea ere aldatzen zaio. Magnesioa da klorofilan funtzio hori ondo betetzeko behar duen metal bat, eta horrek ahalbidetzen du azkenean fotosintesi hori gauzatzea. Horregatik esaten dut nik, berdea ikusten dudanean, zuhaitzak eta landareak ikusten dudanean, magnesio pila ikusten ari naizela naturan. Edo nola ere, koloreen paleta nahiko astindu dugu gaurkoz, pintzelada batzuk ekarrita, Zientzia Oro podcast honetara. Badakizue, Eusko Jaurlaritzako Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza Sailaren zientzia podcasta dela hau, zientzia leku guztietan dagoelako. Willy, hurrengoan kolorez jantzita edo gabe, Pingelapo arteko komunitatea bezala, baina zientzia gehiago mesedez, ordura arte ondo izan. Berdin, Eider, koloretan naiz txuri beltzean, nahizun bedala, zientzia divulgatzeko prest beti. Eta zuek ere, hemen espero zaituztegu, laster artea jo.